Unairi duela 2 urte diagnostikatu zioten alboko esklerosi amiotrofikoa. 2 urte hauetan dena aldatu zaio, bizitza goitik bera aldatu zaiola, eta berak esaten du, berak erabakiko duela, noiz eta nola amaitu nahi duen bere bizitza. Gaur gurekin da Unai Bosch. Apa, Unai. Eta hementxe da, apa, Unai, arratsaldeon. Apai. Beno, eta azteko eskerrik asko, eskerrak eman ezkizu gaur gugana etortzeagatik, zure bisitagatik. Zer modu zaude, Unai? Txarrak enduta ondo. Ondo. Bueno, kontatuko dugu zure historioa? Bai. Nola eta zer sentitu zenuen hasieran edo nola hasi zen guztia? Hasi zen lan egun baten hasi nintzela nire pausua gaizki emoten, da horrek hasi eban luzaroan irauten eta etxean komentatu neban, ezin nebada pausua ondo emon. Eta zaztien, deitu neurologari. Eta deitu notzan, eguztien eskaner bat, eta erabaki eban neurologoak ezauztan momentu baten dana ondo egoela eta estresa esan litekela eta hori. Estresa, esan zuen? Estresa. Baina zu etzinen oso konforme geratu erantzun horrekin, Ni ezta? hasiera baten ondo. Neban pentsetan hauekiko nebanik eta orduan etxean badeko mediku bat eta emaztea, nire emaztea. Eta harek ezauztan, ez. Presentzial ez badizan diagnostikoa, deitu ostabere, eskatu presentziale izateko diagnostikoa, eta hori egin neban. Baize, hau kontua izan da orain dela pare bat urte edo, eta konfinamendu garaian izan da, ezta? Justo, aurretik. Hau izan zen otsailean eta konfinamendua hasi izan martxoan. Horregatik presentziala izateko zailtasunak izan ziren. Bebai, hori bebai. Eta orduan pasatu ziren hilabete batzuk eta joan aldi izan nintzanean izan zen ustaiaren hasiera. Hala joan nintzen medikoaren gana eta lehenengo kontsultan ezauztan, nik enneban sentitu ezer grave izango esanik, berak esan arte froga batzuk egingo dutxuguz, baina horretarako aste bete ingresatu behar zaitu. Eta orduan hori serioa zela konturatu zinen, ezta? Bai. Eta? PCR bat egin neban, hori zen bariku baten, astelehenean ingresatu ninduten, eta urrengo zapatuan, ustailaren 18an, esaztien eraiotan nengoela. Zuk zer sentitu zenuen hasieran edo zer pentsatu zenuen? Egia esan ez dut oso ondo gogoratzen, baina esaztien hori termina zala eta denbora kontu bat zala, baina ez nintzen oso ondo jabetu ze izango zen. Hau basoaz amatatzen apurka. Eta hori denboragaz konturatu naz, eta, enneban hau espero, bez. Naiz eta jakin, hau gertatuko iatala, holan izango zanik, ez. Eta azalduko diguzu, Unai mesedez, zer da AEA, edo ELA bezala ezagutzen dutenek askok? Zure nerbioak badoa ziltzen apurka eta zure giharrek ez dabe erantzuten zure burmuinari. Naiz eta zu saiatu bilten, ezin dozu bili. Zaiatzen zara gauza bat hartzen eta ez deko zu indarrik eta ez da mobilitatea beso hori hartzeko. Eta hori, apurka basoaz geratzen geldi.
Zuk diozu hasieran ez ezagutzak edo pixkatxo bat salbatu zintuela, ez da? Bai, badago jendea jakingo dagoena zer dan hau eta sintoma guztia, baina nik ez dut gure aldez aurretik gero sufriduko duan, eta orduan nahiago dut datorrela apurka eta aurregin apurka. Zu, unai, duela 2 urte bizitza normala egiten ari zinen, eta orain, zein dira zu sentitzen dituzun sintomak, zu dauzkazun sintomak? Egunero ez natzen naz pentsatzen. Gaur altzatuko naz eta ondo ibili aldi izango dut. Baina, ja, bakarriko lan keinu hau egitean konturatzen naz, nazela kapasa altzatzeko. Eta, bueno, gero ja zuruni jartzeko eta biltzeko komeriak. Eta orduan, egunero konturatzen naz, ez da, igual gaur bai, ez beti da, ez beti gitxi hau. Atzo alban eban pausu luze bat emon, gaur erdiko emongo dut. Eta urrengo gunean, ez da horren azka izaten, baina bai. Urrengo gunean apotxe bat gitxi hau, eta gitxi hau. Eta eskubekaz berdin, eta... Eta hitz egiteko ere zailtasuna gerozta handiagoak, ez da? Bai. Hau nabaritzen hasi naz urtarrietik ona. Horren arte, urtarriera arte, erreak ostaten jatan apurtzu bat auskatzea, baina orain dana da. Errea, dea, dana. Eta moteldu dut nire izkera be bai. Lehen zuek bezala hitz egiten neban. Azkartasunez eta hori, baina horren ja ez. Gaur, emaztea eta alabarekin etorri zara. Bai. Zure ingurukoen beharra duzu. Danetara. Ezin azjantzi ni bakarrik, ezin dut oketzati bat moztu, ezin dut nire gorputza dutxa ostean zikatu, ezin doaz eskailera jaitsi bakarrik, bai, danetako behar dut, pandilla, hau. Hemen ze argazki politak ikusten ditugun, Bai, hauek oporretakoak izango dira, seguramente. Bai, hau da, iasko oporrak Bretainan, erabaki genuelako autokarabana zara joatea, pentsatuta enitzela horren ondo inoiz barriro begongo eta aukera hona izan zen. 6 urten banago katxarro honekin ibiltzeko eta, bueno. Beraiek zer moz da markite, zure gaixotasuna? Bueno, ez da erresa. Ez da erresa, ez niretzako eta euretzako ez. Saiatzen dira aldik eta ondoen eroaten eta aldik eta gehien nire bizitza errazten. Baina ez da erreza, nik batzutan ez dut bez erraz jartzen, ez delako, ez dakit. Egun batzuk hobea dira beste batzuk baino, ez? Eta eurek beti dauzor laguntzeko prest, eta ni ondo banago ondo, baina batzutan igual gauzak beharrez diren moduan esaten dudaz, eta eurek aguantatzen dabe hori eta gehiago, Así que, bueno. Ez dut uste ondo pasatzen ari direnik, ez dut uste. Eta zuk zer moduz daramazu, eguneroko zure borroka? Ez dut esango txarto, ze egia esan
egunero prestatzen naz, laguntzen dut aldo danean edo humorez banago nire semea ikastolara, gero paseoak emoten dodaz goizeetan, lagunekaz egiten doaz baskariak edo afariak, eta, bueno, bida sozial ondino mantentzen dut eta oso ondo dago, eta gero, familiagaz egotea be, ondo, edaten dut hori. Mugitzen naiz eta honegaz izan, mugitzen naizen bitartean ondo. Naiz eta laguntza behar izan jateko edo edalontzi bat hartzeko, ondo. Laguntza eskatzen dut eta moldatzen naiz. Eta nola begiratzen diozu etorkizunari gaur egun honei? Ez dekot... Ez dut begiratzen. Osea, nire etorkizuna da gaur eta ia bihar gaur bezain ondo nagoen. Ezin dut pentsatu ia Gabonetan zutun jarraituko dodan. Ez dakit hori izango dan posible. Gustatuko jatan, bai, posible izango da. Ba, igual, doan abiadura doala, seguramente ez. Baina ezin dut pentsatu Gabonetan ja betiko ezer egongo naz. Horregatik dinotu eta nahiago doala. Ez pentsatu, egin, bizi, aprobetsatu dekodana, ze beti izango da gaurko eguna hobea, beharkoa baino. Eta Unaizuk esaten duzu, eutanasia legeztatuta egoteak zu lasaitu egiten zaituela. Bai, nik egia esan, ez dakit, badakit hau arnazketa kontu bat ala eta azkenean txarto pasatzen dozula. Ezin dozulako arnaztu eta horrek akabatzen zaitu. Ez dut uste beharrezkoa danik itxarotea azkenengo momentu arte makina bategaz, ogean, etxanda, ezin mugidu ezertako. Hori dana ez dut uste merezi dodanik nik. Igual koldarranaz eta harinago kendu behar dut bidetik. Holan bada, tresna badago hori erabiltzeko, nik hartuko dut. Eta modu duin bategaz bukatu albadot, aprobetsatuko dut. Baizuk erabakiko duzu, ezta? Argi dekot. Ezin dut esan ze sintomagaz edo igual pentsa, ez dakit, noiz izango dan edo zelan izango dan, baina ez dut txarto pasatuko. Ez dut txarto pasatuko. Neko txarto pasatzen nabil naiz eta ondo egon, baina, bueno, basoaz ikusten ja hau badoa aurrera, ez dekola bukaera honik, igual harinago amatu behar da argia. Eta Unai, zergatik erabaki duzu gaur telebistara etortzea? Orain dela gitxi egin doadako agerraldi bat, programa baten, esperientzia hona izan zen, eta ikusgarritasuna emotearen gaixotasunari bebai. Ikusten doan ez hau gitxi mugitzen da. Ez dago mugimendu askorik gai honetan. Hau ez da
ez dakit minbizia bezala edo COVID-a bezala, hau badago apurtxo bat baztertuta. Eta, bueno, albadugu dan artean bultzada bat emon gaixotasunari, hori, saiatuko gara.